Bueno, ikusten este, a ver, ahí. Sí, ahí estáis viendo. La verdad es que hay que decir que es un animal complicado, que de primeras ya muy bien, ese quiebro precioso, aunque el animal sea más noble, pero bien así. Hortxe beste errekorte ikusgarri bat Murgien eskutik. Zoragarria. Hortxe Zoragarria, txalo bero bat. Aparta duetela aurretik. Hori da hori. Inarren txanda. Hori da Inarren txanda ere. Míralo, mira cómo viste el recorte, cómo le llama, mira, ahí es suya, ahí está, ¡ole! Tiene pinta de hacer un quiebro con las manos en el bolsillo, ¿sabes? Hori da. Are Inarrak eroskua potxiko bat dituela. Hor dago Inar, hori da oso ondo errekortea. Are txabaletako Iker Elizez, Irungo Inar Intxausti eta Berganako Julen Murgi. Egindako lanarekin gustura. Lehenbiziko pehi honi badiru dieztiola, baina euriak ekalterik egiten indartsu atera da oso. Dedatik iziarretik etorritako pehia dira. Usadio ondia dago bertan. Zezenketene mundua maite dute bertan asko eta hemen ere bai. Horretasuna bat dago eta aurre seinale gaur euriari aurre eginez pagazan bildu garen zezentzale guztiak. Hortxe Gipuzkoako taldea momentu zelanean. Esan bezala Bergarako Unai Arana Xurra, Bergarako Aitor Jaso, Zumarragako Ander eta Jokin Rodríguez. Zezenaren aurrean, nahiz eta euria egin duen, eta nahiz eta plazara bat lokazuri dagoen. Pena da, baina guraldia ez dago gure esku. Gogoran izagun gaurko errekortaria zeintzuk diren, Arabatik Sergio Valle, por el equipo de Bizkaia. Pedro Caballo de Durango, Eneko Garrastatxu de Barakaldo y Alain Imanol Linares de Galdakano. Gipuzkoatik Unai Arana Xurra Bergalarra, Aitor Jaso, bere herrikidea, eta Zumarragako Ander eta Jokin Rodríguez. Play egin da, errekortariak, baita ikusleak ere, aterkin azpian egonagatik. Eta txaloak, Rodríguez Anaiek. Zumarragako zalei, hortxe. Estatuaren egiten biak, eskutik etuta. Zezenari deika. Oraintxe zezena euren bila, eta errekorte bikaina. Ez da erreza, aterkeri eutxita txalo egitea, ez da erreza. Hortxe txakuloren egiten. Lau hankatan zezen plazan jarrita. Oraintxe badiru diatertzen egin duela pixan eguraldiak. Baina ez ezagun oso altu hitz egin, bazta. Hortxe berriz ere, lau gipuzkoarrak. Los 4 componentes del equipo guipuzcoano. Acercándose a 4 patas a este primer becerro, Hortxe Pinua. Txalotzekoa da errekortarien gogoa. Eta zaleak asertzeko da baten gurriña.
Hortxe pinuaren egiten, lehenengo errekortea Joginek. Bi Zumarragarrak eta bi Bergalarrak. Eta txaloak, beraiek merezi dituzte txaloak. Baldintza hauetan eskaini diguten ikuskizuna, eskaini izanagatik. Ikaragarria, zezen gainetik jauzi. Zoragarria, bizkarari egindako keinu hori. Hortxe barri zoiarre. Zerkatu. Sergio Valle genuen hori. Azken urteotan ez Zumarragan errekortariko zaletasuna ikaragarri handitu da. Zumarrako Santa Isabel jaietan. Ekimen honek duen arrakasta horren seinale. Beste bizkar keinu bat. Beste recorte zoragarria de auto, espectacular recorte. Diríamos que casi impracticable plaza. Y recorte bate bestearen atzetik ateatuz, oraintxe Belauniko. Hori da hori, zezena penare Belauni gauzi du. Ikaragarria. Jokin, aurrera, zure txanda. Bai. Horrek, eskerrik asko. Bueno, hor daukagu Sergio. Y ahí está Mikel Vallejo preparado para hacer un salto. Un mortal, eso es un salto precioso. Txalo bero bat, Mikel entzako salto polita eta ausarte egiteagatik ere. Hay que decir que ha venido todos con ganas, ahí está. Iker, Roger Barkatu, Iñaki Ortiz, preparándose el toro. Un quiebro, pasa adelante. Perfecto, precioso. Bonita actuación, la de Araba, estos alaveses que han venido con ganas. Vale, vamos a hacer un desplante, está listo. Vamos a dejar en el vídeo, no vamos a meternos. Vamos a hacer un desplante, despedimos y seguimos con la actuación de Bizkaia. Segituko dugu Bizkaiako errekortarekin, segurunik ere gogotxu etorri direla. Eta ega zer egiteko kapazak dauden. Vale, ahí está el desplante, hortxe daude. Venga, va, hori da, eskerrik asko. Txalo bero bat, Arabako talde honetarako. Txalo bero bat, Arabako lau ordezkariei. Gasteiztik eta Ulatzetik etorritako Sergio Valle, Mikel Vallejo, Iñaki Ortiz eta Oier Gaztagintzaren zar. Tercer novillo de la tarde. Y como se puede apreciar, ha irrumpido como un elefante en una cacharrería en la plaza de toros, intentando llevarse por delante los burladeros. Y cada barria rekortea, zezena berare. Ondar guztian lapraste inda. Zezena bendik apenas negatuta zegoela. Errekorte parega egin jote. Pena bada eguraldiak. Ikuskizuna pixka bat desitxuratu egin du. Kontuz minik hartu gabe. Este recorte zoragarri bat, otro increíble recorte. Ari dira zerbait prestatzen. Animo botileak!
Kontuz, escena. Esker ona, gure txalo beroena, un fuerte aplauso para el equipo de Vizcaya.